Arratsaldeon danoi, hasingo dugu ekaineko ohiko plenoa. Gai zerrendako lehenengo puntua da maiatzaren 27ko eta ekainaren 10ko akten onarpena. Konforme zaite? Baho batez, onartuta gehatzen dira. Bigarren puntue, alkatearen jakinarazpenak. Ez daukazu zer, bale. Hirugarrena, udaleko aurrekontuaren 5. kreditu aldaketa onartu, emandako dekretuaren berri ematea. Dekretue ekainaren 7an emantzan, eta transferentzi batzuk eken dia, guztira 301.101 eurokoak. Da besterik gabe zuek jakitun izateko. Laugarrena, udaleko aurrekontuaren 6. kreditu aldaketa, konpromisu kredituak onartzeko proposamena. Kasu honetan, jarraitu beharreko tramitea da, udal aurrekontuak onartzeko jarraitzen den berbera, beraz, noain behin-behineko onarpena emango litzaioke, eta 15 egunez jende aurrean egongo litzake, norbait zer esan nahi balin badu esateko. Eta bertan, jasotzen die konpromisoak aurtenako gehi 2025, 2026 eta 2027-rako. Hori esan da, bozkatu ingo dugu, onartzaren aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak, onartuta gehatzen da. 9 aldeko botokin, 3 aurka eta abstentzio bat. Boto azalpenik edo? Bai, horre batzordean pasautako, horrixan desglosean, zein dan konpromiso kreditu onarpena, harritxu dozku martokoa. Martokoa ez da aurre ikusten 2024an ezer egitea, osea, aurten ez da ezer egingo, eta 2025an aurre ikusten da bakarrik 100.000 euro erabiltzea proiektuan, eta 2026rako, hau da, 2 urte eta gero, 1.400.000. Guri pentsatzen jaku martokua dela proiektu bat, 2018an hasi zana, auzotarrak eskatuta eta beraekin lanketa eginez, pasaudan lege aldian be, lanketa horrekin erabatea hobestea, baina jarraitu da, eta pentsatzen jaku martokuak merezi dabela lehenago egitea, bere obra proiektu hori, zeren ez da bakarri martokua. Martokua hemen aurre ikusten da martuko zona bat, leku bat, proiektu bat, baina gure ustez horrek eukibidau jarraipena, bai Zubisa aurra aldera, eta gero baita ere Oseta aldera. Orduan, horretxi da gure gure botoaren eseskoaren arrazoia. Ez dugula konpartitzen kredito konpromiso honek. Enfokauta da bezala. Ustot, martokoako proiektua bakizu moduan gobernuaren aurreikuspenetan be badago eta priorietan be bai. Baina denborak denbora die, eta pentsatzen dut bakizuela ze batzortan informau izan da, horko proiektuaren idazketa kontratauta dago, aurretik indako aurre proiektu baten gainean, aurre proiektu hori, esan duzu moduan aurreko legealdian zehar bizilagunekin adosten joan ginen, eta idazketa fasean dago momentu ez dokumenturik itxibarik, dokumentu hori berrez kontrastauia da bizilagunekin, eta ondoren ejekuziora eruan lizitazio prozesu baten bidez. Horregatik eta legealdiko planian eta gobernu honen prioridadetan badakizue, Barrenkale eta plazaren berritzea badarela, eta inda planteamendu bat ekonomikoki eta teknikoki bideragarri dana urrengo 3 urtetan, aurtengoa 25 eta 26an zehar ejekutatu ahal izateko. Eta esan duzun moduan, martokoako
partida hori, ze dana partida handi bada, baina gisa da desglosatzen ginoala txikixau moduan, plaza, Barrenkale eta Martokua, aurreikusten da 2025 bukaerarako lizitatzeko aukera eukitzia, eta horregatik 1.000 euro 25ean jasota egotia, 26ko aurrekontuaren kontra ejekutatu ahal izateko. Eta esan duzun moduan, planteamentua da 25 bukaerarako lizitauta eta ejekuzioa hasteko moduan egotia. Lehen hau inalko litzake? Bueno, teknikoki morak baten dituen esan duten moduan, proiektuaren idazketa fasean dago, kontrasta batzu falta die, ondoren enpleguak idatzi bia die, eta lizitatu egin bia da, eta bere denbora eruango dau, eta urte bete eskasean jartzen ga planteamentu horrekin. Orduan, nik uste nahiko zentzuzkoa badala. Eta bigarren baldintzapena ekonomikoa da. Nik nahiko nuke planteatu ditugun obra horrek ejekutatzea danak urte betian. Baina badakigu udalaren aurrekontuak zeintzu dien eta gure inbertsioetarako gaitasuna zeintzu dien, eta horrek eskatzen dau, honitzen duen moduan, praktikamente legealdi osorako inbertsio plan bat itxia, eta urbanizazioako planak eta partidak 26 arte konprometitzia legealdi hontan dauzko urbanizazio konpromisoa bete alizateko. Eta guztot, hola, planteau ginuala, ingo ginuala, landu dau ekonomikoan, gure asmoa zan, maiatza aurretik hau onartzeko moduan izatea, bakizu atzerapen batzuk egon diela presioen eta aldaketa diela eta egokitzapen batzuk behar izan dielako, eta ekainean dakargu, hasi ahal izateko Barrenkaleko obra urte bukaera edo 25ko hasieran. Nik uste dut planteamentua dela oso osatua, 26rako inbertsioak jasotzen dituena. Bai, planteamentua osatu izango da, baina zuen ikuspuntutik. Guk ikusten duguna da, guk batzordean hau landu ginuan, espalima naiz erratzen, oker urrian, 2023ko urrian. Gaude ekainean, ia ustailean, ondiokan proiektorik ez daukagu. Martokokoa, aurre proiektua bai, zuke ontsa esan dozu, baina proiektua ez. Bueno, ez dakit gestionatzeko askartasun batez eta ondo, bera zema denpora pasatzen den, aurre proiektu bat inja zegoena eta proiektua egitea. Proiektu hori ez daukagu, normala, hola joaten gara atzeratzen, baina guk salatu nahi duguna da atzerapen hori. Guk uzot hori, helenago inbiar zala, bere ritmo jarraitzuz eta finanziazioa bilauko da. Finanziazioa inbiko da horren arabera, planen arabera. Baina, karo, juten bagara atzeratzen, azkenian taula hau ateratzen da. Eta horretik da guk ez duguna konpartitzen. Ulertuz, zuen posizionamentua hori dela, baina gu ez gatoz bat, besterik gabe. Esan duzu moduan, gure esku ez dago proiektuen idazketak zenbat irauten daben, lizitazioa inzan, proiektuen idazketa hori martxan dago eta ontxe jasotzekotan daga. Esan duen moduan, hori daukagunean berriz kontraste bat inbiarra dago bizilagunekin eta ondoren pleguak idatzi eta proiektua lizitazioetara ejekuzioa. Orduan, denborak, esan dakoan, nahi baino motelauak izaten di orokorrean administrazioan askondako, eta esan dutut gobernuan garen ondako askotan denborak kosta itzen dela, kudeatzea nahiko ginukelako gauzak azkarra behin, baina ez da posible izaten. Baina esan dutena, uste dela legealdi hasieratik hartu ginuzen konpromisoen betetzeko beste pausoa gehiago, planteamentu ekonomikoa itzen da, esan duten moduan, inbertsioak neurri baten baldintzatuz, neurri oso handi baten 25ean eta 26ean parte baten, hartutako konpromisoa handixe erantzuteko. Eta ez tozu eitxatu, baina Arrizuriaga behor dago, azkenengo plenoan pasautako lokalaren erosketa hor dago, apuaren kudeak eta erako diruak behor dare. Orduan, esan dako moduan, honek jasotzen dau praktikamente legealdi planian, gobernuaren legealdi planian jaso ginuzen konpromisoen betekizuna, inbertsioen ikuspegitzik 24, 25 eta 26ko aurrekontuak baldintzatuz. Eta hori da, hasieratik hartu ginuan erabakisa, planteau ginuana eta aurrera da horiaguna. Ados eta bukatzeko nire aldetik, Gorka, ados, baina dala zuen planteamentua guk ez duguna konpartitzen, besterik gabe.
Noain, eskara eta galderen puntura pasa baino lehen, proposatzen zaizue beste puntu bat adieraztea, eta adieraztea, aztertzea, eta da, EAJak aurkezten duen adierazpen proposamen baten onarpena, ekainaren 28an, LGTBI kolektiboaren, sexu askapenaren eta arrotasunaren aldeko nazioarteko eguna dela eta. Gai hori aztertzearekin konforme zaite? Hau batez hori onartutan, irakurriko dut adierazpen proposamen honek diona. Ekainaren 28an, LGTBI kolektiboaren, sexu askapenaren eta arrotasunaren aldeko nazioarteko egunean, aniztasunetik eskubide eta bizikidetzarekin dugun konpromisoa berresten dugu, eta kolektibo honen eskubide eta askatasunen aitortzan lortutako aurrerapenak ospatzen ditugu. Halaber, egun hau ez da ospakizuna bakarrik, egindako bidea eta oraindik benetako berdintasuna lortzeko egin behar den lana gogorarazteko ere bada. Berdindutik, Eusko Jaurlaritzaren LGTBI kolektiboari informazioa eta laguntza emateko zerbitzu publikotik gure eskarri beroenak eman nahi dizkiegu sexu askapenaren aldeko borrokaren alde aleginak batu dituzten persona eta erakunde guztiei. Bere dedikazioari, konpromisoari eta ausardiari esker, gaur lorpen garrantzitsuak ospa ditzakegu giza eskubideen eta eskubide sozialen arloan. Persona horiek beren eguneroko lanarekin funtsezko zutabea izaten jarraitzen dute gizartea sensibilizatzeko, kontzientziatzeko eta eraldatzeko, eta ingurune inklusiboagoa eta errespetuzkoagoa sortzen laguntzen dute. Hala ere, persona guztien berdintasunan aurrerapen ukaezinak egin diren arren, oraindik diskurso LGTBI fobikoen albiste kezkagarriak iristen dira, lortutako lorpenetan atzerakada bat dakartenak. Diskurso horiek gehienetan ezjakintasunetik eta gorrototik eratorriak lortutako aurrerapenak desagertaraztea eta diskriminazioa iraunararaztea bilatzen dute. Beraz, funtsezkoa da gizarte, giza, erne eta tinko egotea eskuratutako eskubideen defensaren alde. Hala, sexu eta genero aniztasunarekiko duintasuna eta errespetua kaltetzeko edozein alegin baztertuko dugu. Sexu eta genero aniztasunaren ikusgarritasunak gizarte gisa aurrera egiteko aukera ematen digu. Aniztasun hori aitortzea eta ospatzea, justizia ekintza bat izateaz gain, komunitate gisa aberasteko aukera ere bada. Ez dugu inolako atzera pausorik onartuko kolektibo osoko 100 lagunen aleginari esker lortutako eskubideetan. Irabazitako eskubide bakoitza gizarte bidezkoago eta gizatiarrago baterako urratsa da. Horregatik guztiagatik, ekainaren 28ak are garrantzia handiagoa hartu du. Berdindutik, herritarrak ekintzetan parte hartzera animatzen jarraitzen dugu, gorroto diskursoak eta giza eskubideen urraketak irmo salatzeko. Funtsezkoa da guztiok injustiziaren aurka ozen mintzatzea eta elkarrekin lan egitea diskriminazio mota oro desagertarazteko. Ekintza kolektiboaren bidez bakarri lortu dezakegu benetako aldaketa iraunkorra. Badakigu, sexu eta genero aniztasunaren onarpen soziala gero eta handiagoa dela, neurri batean euskal gizarte osoaren elkarlanari esker. Lan hori funtsezkoa izan da armairuri babeskeinu bakoitzak, ikusarazte ekintza bakoitzak, mugimendu hori indartzen eta aurrera jarraitzeko gure erabakia berresten laguntzen du. Horren bestez, sensibilizazio eta aldarrikapen ekitaldiekin bat egitera gonbidatzen zaituztegu. Leihoetatik eta balkoietatik kolorean hitzeko bandera zintzilikatu. Keinu txiki baina esanguratsu hori elkartasuna eta babesaren erakusgarri da eta gerian uzten du gaur aniztasunaren aldetik borroka eguna dela. Astintzen dagoen bandera bakoitza erresistentziaren eta itxaropenaren simboloa da. Atzera egiteko prest ez gaudela dioen adierazpena hain zuzen.
Azkenik, gogora hasi nahi dugu LGTBI eskubideen aldeko borroka guztion borroka dela. Ezin dugu onartu gorrotoa eta intolerantzia nagusitzea. Gaur, inoiz baino gehiago, gure aniztasunean bat egin behar dugu, persona guztiok duintasunez, errespetuz eta askatasunez bizi ahal izango garen etorkizun bat eraikitzeko. Zer adierazten duzu, buskatu ingo du? Adierazpen hau onartzaren aldeko botoak, baho batez, onartuta gehatzen da. Zer adierazten duzu, o jarraitu intien da? Baska. Bai. Bale, mendik. Bakarrik, onartu berri dugun testu honetan, aipatzen dugu zela sexu eta genero aniztasuna gero eta onartuagoa omen dagon, eta horren arira ideia bat azpimarratzea eta da ondiokan ibilbide handitxea geratze jaula itxeko. Eta hori dela eta maiatza hasieran, maiatzak 17-aren arira, LGTBI fobiaren aurkako adierazpen bat ere onartu ginuan. Fobia hori eta gorrot hori existitzen danan seinale. Eta gure partetik bakarrik babesik handixena kolektibo honetako pertsonei. Azkeneko puntu eskara eta galderak. Beste bari buko dutzat emongo dugu ohiko plenua, gogoratu gero berbaitzeko balden bagabe, ustaileko plenua normalian lehentxo izaten dela eta jan 22 izango litzakela.